Erabaki nuen online izena ematea lanaren ordutegiagatik, batez ere, ez dauka denborarik euskaltegira joateko. Baina baita oso erraza eta erosoa delako, etxetik telefonoa edo ordenagailuarekin konektatu eta euskaraz hitz egiteko aukera oso ona iruditzen zait. Normalean hizkuntza hobetzeko oso interesgarria edo beharrezkoa da hitz egitea, orduan hau oso komplementu ona dela iruditzen zait. Nire taldeko kideak leku ezberdinetan bizi dira, batzuk Bilbon, beste batzuk Gasteizen, eta normalean ostegunetan arratsaldeko 6-tik 7 biltzen gara. Normalean elkarrizketa interesgarri izaten bada, pixka bat luzatzen da, beti luzatzen da. Eta baita norbaite goizean nahi badu, proposaketa egiteko aukera dauka, orduan batzutan goizean eta baita arratsaldetan elkartzen gara. Zalantzarik gabe, oso pozik nago mintza praktikarekin, eta oso erosoa dela, eta orain kalean euskaraz hitz egiten gehiago sortzen naiz. Euskaraz hitz egin nahi baduzu, eman izena online taldeetan.